Bueno, eguardion, hasingo gea ez? Prestauta barin bazabete. Bueno, ongi etorri, eguardion, guztioi. Eta, gaur gatoz, jakin irakurgaiak pentsamendu saieko liburu berri batekin. Hau da 57. liburua da. Eta, Jose Azurmendik idatzi duen Gizabere kooperatiboaz du izenburua. Jakin irakurgaia bilduman, helburua da pentsamenduaren divulgazioa, ezta? Eta, horretarako pixka bat oinarrizko testuak sortu eta zabaltzea. Filosofia, pentsamendua, historiako autoreak gurera ekarri, euskarara ekarri, eta batzuetan itzulpen bitartez, obrak itzuliz, eta bestetan baita ere euskal pentsalarien obrak liburura ekarriz. Oraingo honetan gertatzen den bezala, ezta? Hain zuzen, Josek Gizabere kooperatiboaz berak idatzitako liburua da. Orain arte, esan dizuet, 57 zenbaki edo liburu atera ditugu bilduma honetan, orain dela 19 urte abiatu genuen, eta 10 urtean 3 liburu ateratzen jardun genuen, Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin ateratzen genuena, gerora laguntza hori etzen berritu, eta hala ere jakinetik beti eutsi nahi izan diogu bilduma honi, eta urtero zenbaki bat atereaz iritsi gara gaur arte, ezta? Dakizuen bezala jakinen bi oinarri nagusiak euskara eta pentsamendua direlako, eta bilduma honetan 57 liburuki osatzen eta heldutzen ari den bilduma bada, eta gustora gaude egin duen bidearekin. Jose Azurmendi da bildumaren sortzailea eta bildumaren arduraduna baita ere, bai? Eta oraingo honetan bildumako liburu baten egilea ere bai. Lehen aldia da bilduman bertan bere liburu bat argitaratzen deula, eta hori, dakizuen bezala Jose idazle handia eta sarri idazten duena da, eta argitaratu ere bai, ez da? Hau da lehen aldia bere liburu bat bilduma honetan duguna. Bestetan testu hautaketetan itzulpenak egiten ere bai, egon da, eta sarrerak hainbat libururi ere egin izan dizkie, eta Joseren sarrerak ere liburuak aina estimagarri dia jende askorentzat, ez da. Esan dizuet, jakinei euskara eta pentsamendua oinarrizko bi kontzeptuak direla, ez? Eta hau, orain dela 19 urte abiatu genuen bilduma hau onaino iritsi gara, eta segiko du, urtero, bere pentsamendu, filosofia, gizazientzietako ale berri bat ekartzen, eta aprobetxatuko du momentutxoa esateko, hala ere baditugula baita ere beste bi asmo jakinen barruan, beste bi bilduma edo abiatzekoa, eta bat izango da udazkenean ja abiatuko dena, eta pentsamendu feministaren gainean izango da, eskafrandak izenekoa, eta hain zuzen Angela Davisen emakumea arraza klasea izango da kaleratuko dugun bilduma horretako lehenengo liburua. Eta, filosofia edo espiritu berean pentsamendua euskarara ekartzea. Euskarak izan dezan pentsamendu hori, eta guztiok gure erreferentziak, gure gogoeten erreferentziak egin alditzagun euskarazko bertsioak hartuta. Jose Azurmendi aurkezpenik ez du behar, eta aurkezte ere lotxa ematen du, baina zerbait esan barko dut, eta zegamarra, berak ondo aldarrikatzen duen bezala. Eta, 1960tik jakineko kide. Gaur egun arte, eta gaur egun Jakin Fundazioko lehendakari ordea da. Filosofiaren da pentsamenduren ikuspuntutik heldu dio euskal kulturaren azterketari urte luzeetan, eta, esan beharra dago, euskal kulturaren esparruan, saiak eragile ezaguna, sonatua eta erreferentziala eta funtsezkoa dela, ez da. Gurean, eta itzulia balitz, kanpoan ere izango zen, baina egia da Joseri bere lanak itzuli ditzaten etzaiola bat ere gustatzen. Beraz, guk gozatzen dugu Josez, eta besteek ulertzen ez dutenak galdu egiten dute, ez da.
liburu, artikulo, saiakera, ikerketa ikaragarri argitaratu izan ditu, eta dakizuen bezala beti begirada filosofikotik, eta etika, politika, historia, gizartea, kultura, hizkuntza, literatura, komunikazioa, artea, zientzia, teknologia, filosofiaren edo antropologiaren eremu zabal hori hartuko bagenu, esango genuke ez denak, baina adar asko ikutu dituela, eta ikutu beti bezala sakonki, ezta? Euskal Herriko Unibertsitatean filosofia modernoko katedraduna izan ondoren, gaur egun irakasle emeritua da. Eta 2010-tik aurrera euskaltzain ohorezko ere bai. Gaur dakarkigun liburua Gizabere kooperatiboaz, hain zuzen, Joxeren ibilbidean, bere ibilbide intelektualan landu izan ditun bi esparruk bat egiten dute, ezta? Antropologia filosofikoa alde batetik, beste liburu batzuetan ere tratatu izan duena, hau da, gizaberearen azterketa filosofikoa, ez? Zer gara, galdera handi horri erantzuteko bokazioa duena, eta honen adierazgarri dira oso ezagunak izan ziren liburuak Joxerenak, Gizona abere hutsa da, 1975ean argitaratu zuena, eta Gizaberearen bakeak eta gerrak 1981an. Eta orain Gizaberea berriro, kasu honetan kooperatiboaz, liburu berria. Beraz, lehenengo esparrua antropologia filosofikoa eta bigarrena kooperatibismo arizmendiatarra, bai? Hain zuzen, Joxek bere doktore tesia arizmendiarretaren gainean egin zuen. 1984ean argitaratu zen El hombre cooperativo pensamiento de Arizmendiarreta izenpean. Beraz, hartu ditu bi gai horiek eta liburu honetara ekarri ditu pixka bat Darwinen filosofiari eta pentsamenduari tiraka eta beste autore asko tartean arilkatuz, hainbat galderari erantzun nahi ez, edo hainbat galdera gutxienez mahai gainean jarriz, bai? Joxe berak sarreran esaten du, ezta Euskal Herrian pentsara eta esperientzia kooperatiboak baduela bere garrantzia izan duela, eta gaur egun ere indar berriz eta formulazio berriz bizirik dagoen pentsamendu eta praktika lerro badela, ezta? Bai hemen eta baita ere munduan. Eta azken urteotan, danok ezagutzen dugu, gero eta gehiago entzuten diren mugimendu eta korronte kooperatiboak eta ideiak, ez? Ekonomia soziala dela edo ekonomia solidarioa, ekofeminismoa, ekonomia alternatiboa, ekonomia jasangarria, guzti hori, ezta? Proiektu guzti horietan, Joxek esaten du bere sarreran, azken finean, kapitalismoa gainditzea edo eraldatzea dela helburua, ezta? Eta beti ere sozialismoaren tradizio klasikoari jarraipen bat emanez, ez? Eta horri lotuz, feminismoa dela, ekologismoa dela, edo beste pentsamendu bide batzuk. Joxeren hitzetan, kooperatibismoa sozialismoa da, hain zuzen da, ezta? Naiz eta, honezkero, sozialismoa zer den, etiketa bat izateaz aparte, ez dagoen hain garbi, eta, une honetan ere, irekita dagoen auzi baden, ezta. Eta, Joxek esaten du baita ere, gure kooperatibismo arizmenditarraren esperientzia horrek behar baduela sozialismo berri baten eraketan edo zeresana edo interesik oraindik ere. Hori, esan dugun bezala, kooperatibismoaren pentsamendu lerroari lotzen zaiona, bai. Baina aurretik Joxek beste galdera bat ere planteatzen du liburu honetan, ez? Da antropologiko filosofikoa. Alegia gizakiaren beraren izaeraz, ezta? Eta zer ote dan gizakia, ezta? Zer da berez gizakia, ez? Orduan, Jobesen 8 artean, elkarrekin beti leian ari den hori da gizakia, edo Rusori jarraituz, gizakume, bihozbera, lagunkoia eta besteari emana. Zer da gizakiarengan naturalago, egoismoa eta norgehiagoka, ala altruismoa eta kooperazioa? Hori da, liburu honek nolabait erantzun nahi dituen galderak.
Azken urteotan, evoluzioaz eta gizakearen bilakaeraz diharduten biologo eta etologoek hauxe izan dute gai eterno bat esango dugu, ezta? Nolakoa gara berez, eta zertan bihurtzen gara eta zergatik eta. Eta horretan, biologoen eta etologoen pentsamendu lerro horretan, Charles Darwinek noski leku berezia du, eta bere evoluzioaren teoria izan da nolabait abia puntua, azken 150 urteetan, pentsamendu ibilbide hori nolabait oinarritu izan duena, ez. Eta horri helduta osatu du Josek liburua, eta besteak beste noski Darwin bera, eta Herbert Spencer, eta Huxley, eta Kropotkin, eta Richard Dawkins, eta Wilson, eta nola ez, Jose Maria Arizmendiarreta bera ere aipatuta. Hauxe da pixka bat liburuaren laburpentxo bat, eta orain Josek pixka bat esplikatuko digu, zehatzago, zer eta zergatik eta zer kontatu nahi izan duen, eta nondik abiatu den liburu berria osatzeko. Eskerrik asko. Kontatuta gelditzen da, ez da? Zer den hori. Sorpresa izan da, Xabier Izagirrek pasazidan, oraintxe, nonbait gaia interesatzen dela, adierazten zidalako, zergatik gara onak. Arta Etxebarria Artieda, Xabier, artikulu bat Elujarren edo publikatu dena, eta hain zuzen, baita nik aipatzen ditudan, autore batzuk nik egiagore aipatzen ditut, segituz. Nola etorri gara, urrutiagotik hasiko naiz lehenengo. Esan bezala, aspaldiko gaietara itzuli naiz, berriro, gizakia bere hutsa da, aspaldiko liburua da, eta ohartxo bat, parentesi artean norbaitek interesatzen bazaizkiola anekdotak. Gizona bere hutsa da, eta gizaberearen bakeak eta gerrak liburu bat ziren. Eta gero partitu zen publikatzeko garai hartan eztabaidatzen genituen gauzak dira, Juan Mari Torrealdai hor dago, Juan Mari Frantzian, ni Alemanian, bera iraultzarekin entusiasmatuta, momentu horretan ni oso eszeptiko iraultzarekin, eta horrela sortuak dira, liburu horiek. Eta azkenean galdera dago, posible da iraultza bat biologia kontuan hartu gabe? Eta pixka bat berriro ere hortara edo etorriko da. Zer gera gizakiak? Edo gizakiok. Eta gure espezifikoak gizartean bizitzen garenean da bizioak eta birtuteak dauzkagula. Eta gure jokaera bioen artean mugitzen dela. Errukia sentitzen dugu, justizia exigitzen dugu, ez dago beste animaliarik justizia exigitzen duenik. Karitatea praktikatzen dugu, noizean behin eta hori. Eta bertute eta bizio hauen arabera juzgatzen dugu mundua. Adibidez, atentzioa eman didalako, egun hauetan, egun gutxinago hemen, baina irakurri dudanagatik, errefusiatuen arazoari buruz irakurri didan kasi dena, oso analizi gutxi izan da, eta kasi dena morala da. Badirudi ez dagoela interesik eta ez da beharrik ere analizi benetan historiko, politiko, sozial, serio batzuk egiteko arazoarena. Eta bereizteko ere bai, entzuten dudanean, Alemaniak hau egiten du, eta nik esaten dut begira, Alemanak egiten dute gauza asko, eta Alemaniak egiten ditu gauza asko, eta oso gauza diferenteak egiten dituzte, eta Alemaniako enpresariek eta egiten dituzte gauza asko, eta oso diferenteak dira, en fin. Baina bereizketa hauek egitea nonbait ez da hain interesantea hemen, badiru a priori jakin beharra dagoela zeintzuk diren onak eta zeintzuk diren gaiztoak, eta nola jokatu behar duten batzuek eta besteek, eta gu, Euskal Herrikook, beti errukitzuen alderdian gaude, eta nire impresioa da gaur, esan liteke, Euskal Herria ez dela sekula, kristauagoa eta erlijiosoagoa izan oraintxe baino. Bere juzguetan. Eta nondik dauzkagu bertute hauek? Lehenago uste genuen erlijiotik geneuzkanala, eta erlijioak irakasten zizkigun baita ere. Errukia, elkar laguntza eta guzti hori, erlijioak irakatzitako bertuteak ziren. Bueno,
ukatu gabe erlijioek papel handi bat jokatzen dutela beti hezkuntza moralean. Gu izan gizabereak gara. Eta Darwinez gero gutxienez badauzkagu biologiak agintzen dituen irizpide edo kriterio batzuk. Eta nagusia da kriterioa evoluzioaren lege bezala, bizi borroka. Beraz, borrokak erabakitzen du zein atera aurrera, zein gelditu atzera, zein garaitu eta zein makurtu behar izatea. Bizi borroka da, la lucha por la vida, the struggle for life, lehenengo legea. Bueno, itzuliz orain 19 eta 20. mendera, biotan fede universala izan da, Darwinen gandik bai, baina Marxen ganaino ere bai, dena evoluzioan dagoela. Dena dago progreso baten bidean. Eta bai evoluzioan eta bai progresoaren bidean, borroka da erabakigarria, indar erabakigarria, borroka da. Borroka irabazteak aseguratzen du progresoa, evoluzioa, eta borrokaren produktua izango da iraultza. Borrokarena da. Ez da elkar laguntzarena, iraultza. Zan edute 19 eta 20. mendeetan. Teoria horren, evoluzioaren teoria horren barruan arraza garaiak daude, irabazten dutenak eta garaile ateratzen ari direnak, horiek nagusitzen ari dira munduaz, Inglaterrak India okupatu du, eta zibilizazioa bezala ulertzen da hori, Karl Marxek berak hala ulertzen du. Ipar Amerikak Mexikori lurralde puzka edarrak kentzen dizkio, eta hori oso ongi dago, ze progresoaren zat beharrezkoa da, Mexikotarrak biztan da alper batzuk direla, eta Ipar Amerikarrak langile fijoak direla, hori Karl Marxek esan du ez nik. Beraz, 19 eta 20. mendean horrela ikusi da mundua, balio hoien arabera juzgatu da mundua, gogoratu gaur gu egiten ari garena errefusiatuekin, erabat alderantziz da, galtzaileen alde eta ari gara jartzen, beraz, zer aldatu da bitartean? Gure ikuspegietan, bertuteen eta bizioen gure juzguetan. Progresoaren ideia bera oso kuestionatuta daukagu gaur, eta egon daia, 19 eta 20. mende horietan, beste tradizio bat, batez ere gaur anarkista deitzen deguna, eta liburuan lehenengo kapituloak Darwini buruz dira, gero sozialdarwinismoari buruz dira, orain esan dudan ikuspegi hau azalduz, nola imperioak sortzen diren, irabazleek indarra daukatelako irabazten dute, eta hobeak dira horregatixe, hobeak dira, irabazleak direlako. Horrek badauka oraindik ere presentzia handi bat, gizartean, hobea eta indartsua identifikatzen du askotan eta hori. Eta Kropotkinen mundu ikuskeran, ez da elkarren lehia, gizadiaren edo gizartearen etorkizuna aseguratuko diguna, baizik elkar laguntza. Eta gero, apropos, badakita anarkismoa ere gaur oso modan dago berriro, eta anarkismoa ere berriro diskutigarria da, aldar diferenteak dauzka, eta oino asko dauka liburuak, eta beraz, liburua interesarekin irakur nahi duenak irakur ditza oino harrak ere. Kropotkinen eta Malatestaren arteko diferentziei buruz, oino harretan informazioa pasatzen da, gaur luzea dira. Beraz, gaur berriro galdetzen dugu, eta ez moralismotik, baizik biologiatik eta evoluziotik galdetzen dugu, zer gera gizon emakumeok. Elkarren lehiakideak era, borroka egin behar dugunak, ez guk irabazteko, baizik gizadi guztiak irabazteko, progreso bat egon dadin, eta abar, edo elkarrekiko kooperatzaileak, laguntzaileak gera. Edo beste modu batera esan da, gaurko terminoetan behar bada. Gizakiaren naturalagoa da kapitalismoa, ala sozialismoa. Pentsatuz, sozialismoa elkar laguntzaren, ez Marxen sozialismoa, ura bere borrokaren produktu. Baina gaur ulertuz, sozialismoa, sozialista hitzak kooperatibista esan nahi zuen bere jatorrian, hori ez da ahaztu behar. Sozialista, termino hori kooperatibistek asmatutako hitza da, Inglaterran, klaro.
eta beren buruak izendatzeko. Beraz, berriro, zer da naturalagoa gizakiaren bere bilakaeraren ondoren? Norgehiagoka eta borroka eta beraz kapitalismoa, ala elkar laguntza eta sozialismoa. Ez dut erantzunik ematen, baina esaten ditut, biologoetan gaur asko, biologian asko idazten da gaur altruismoari buruz eta gai horietaz, hain zuzen, artikulutxo polita hau, hortaz da, Arta Etxebarria Artiedarena, zergatik gara onak, titulo harrigarriarekin dena dela, ni onak izatera inoz naiz elegatu, zergatik gara kooperatzaileak, zergatik bizi du elkarrekin laguntzeko antzia hori edo. Baina arazoak maila personalagoan ere birpentsatu beharra daukagula, nik uste dut. Zer da gizona, arra, abere giza. Edo zer da emakumea, emea, abere giza. Zer da evoluzioak gizon edo emakume giza moldatuta dagoena. Hori galdetu gabe ezin dugu eztabaidatu emakumeari eta gizonari buruz eta bien arteko harremanei buruz. Eta ez da gure prehistorian geratzeko, alegia biologiak orain arte finkatu duenean gelditzeko, baina bai gure proiektuetan eta gure utopian, nik utopian sinesten jarraitzen dut, gure utopian kontuan hartu behar degulako gure bilakaera naturalak eman dizkigun posibilitateak eta eman dizkigun imposibilitateak. Ze ezingo dugu inoiz nahita ere zaldi batzuk esan, esate baterako. Beraz, badauzkagu muga batzuk ere naturalak direnak eta orain azkeneko hitzak gure imposibilitateak ere biologiak jarri dizkigunak gainditzeko daude. Ez erabat, ez gara inoiz izango zaldiak, baina gainditzeko daude edo gutxienez imposibilitate batzuk gainditzen ahalegindu beharko genuke, espero dut feminismoak eta egingo duzuela hori, baina beti kontuan eukiz biologiak ezarrita daukana gainditzeak ze kostako zaigun, ze koste izango digun. Beraz, utopiak ere realismo handi batekin jokatu behar du bide batez. Ok, eskerrik asko. Hori da dena. Espero dut, begiratzen badezue liburuan jartzen du goian, autore bezala Jose Azurmendi, baina behean berriro arduradun bezala Jose Azurmendi. Espero dut hau dela azkeneko alea, arduradun bezala neu nagoena, ze hemendik aurrera belaunaldi berriak datuz jakinen, dakizuenez. Galderaren bat badago, igual erantzun egingo dut. Bai. Naif, total naif da. Begira, nik ez dakit begiratzen badezute, bi horri da, ez dago besterik, txiki-txikia, oso simplea da, auzotegiko, arostegiko batzarra da. Zergatik? Ez dakit Guatemalako, okerrez banago, Guatemalako komunidade txiki batean sortutako testua da, okerrez banago. Eta hain zuzen, nik ez dakit beraien apaisak egin zuen edo beren bidariak, buruzagiak edo, baina beren arteko elkarrizketetan, azarre asko eta sortzen zen, eta hori, eta orduan idatzitako simple hori da, begira. Zu una tonta, zu una imbécil, zu no sé qué, baina guk denok milagroak egin ditzakegu elkartzen bagera eta elkarri lagundu. Hori da azkenean ipuitxo hori esatera datorrena. Azten bagera beti elkarri defektuak bakarrik ikusten, sekula santa ez dugu aurrera egingo. Eta ez dugu gizartea hobetuko. Azten bagera alderantziz bakoitzak besteari bere alde onak ikusten,
gauza pila bat egin dezakegu. Eta hori da, hain zuzen, komunidade indio edo, kuasi indio, oso pobre batean, elkarri animoa emateko sortu zuten testu bat. Baina, klaro, ez dauka autorerik. Nik dakidala bintzat, ez dauka autorerik. Baina hori asko gustatu zitzaidan da zen, begira, sartu egingo dut. Ez du derrigor Darwin edo zientifiko bat izan behar aipatzen dena. Hauek ere, horrela bukatzen da liburua, bai. Eskerrik asko. Liburuan esan dezu ez dezula erantzuna ematen, baina pentsatzen dut galdera nagusi hori zer dan gizakia zer dan naturalago izatea, borrokazale edo kooperazio-zale, pentsatzen dut bukaera aldea makrotuko zerala zu pixka bat alde batea ez da. Ez, nik, begira, nik lehenengo aldiz idatzen ditunean gizona bere hutsa da, eta haiek buruan oso garbi neukan. Ni edukazio batetik nator, gizakia aingeru bat dela gutxi gora bera. Jainkoaren eskutik dator, eta guzti. Eta nik ez da nahi nuena zen, ez gera aingeruak, punto. Hori bukatu behar dugu. Bukatu behar dugu, gure tradizioarekin, ez dakit, gure virtuteen eta gure gizakia ikusteko moduarekin, bukatu behar dugu definitiboki. Eta horregatik titulo txokante hori ere, gizona abere hutsa da, punto. Bueno, eta orain ere, azkenean, ez dakit hori garbi gelditzen den, zen eritzait gehiagi gustatzen soluzioen giltzak ematea, ze ez ditut eukitzen, baina eukitzen ditut neuretzat, nahi badezu. Bueno, nik uste dut gizakia egoista dela, nik uste dut gizakia elkarre laguntzaile badela, errukitsua eta guzti hori ere badela, eta gero berak desarrollatu behar duela, edo garatu behar duela alderdi bata, edo bestea, gehiago. Eta ez dagoela ezer finkatuta, horregatik bukatu dut lehengo itzalditxoa ere, imposibleak ere, biologiak jarri dizkigun, imposibleak ere gainditu ditzakegu, eta saiatu behar dugu gainditzen. Bakarrik ez dugu erori behar bada, oso klasikoak izan diren, utopietan oso klasikoak izan diren, itxaropen batzuetan. Etorriko da hirugarren aroa, Espiritu Santuarena, eta erdi arotik ona datorren mitologia iraultzaileetan datorrena. Eta ja orduan gizakiak izango gera denok perfektoak elkar maitalea, aingeruak bihurtuko gera. Orain ez gera, baino izango gera. Nere ametsa da, ez gerala inoiz aingeru izango, ez nuke nahi. Izatea ere. Ez gera izango, baino ez gaitezela inoiz izan. Orduan, ez dakit orain erantzun dizudan. Nik uste dut gure eginkizuna dela, bi muturren artean geuk bide bat hautatzea eta hori garatzea. Ez da goia jarrita, zer izan behar dugun edo zer garen. Ok. Ojeatuz ikusi dute Wikipediari erreparatzen duzula. Bai. Zuz modukat Wikipedia jotzen duzula, kooperatibismo eredu moduan ez da. Bai, es que, claro, bueno, kapitulo bat dago Dawkins, el gen egoísta, espainolez, gen egoísta, ez gene berekoia euskeraz dago, nik euskeraz irakurri dute. Eta horren tesi nagusia da egoista garela, eta inkluso batak besteari laguntzen diogunean ere egoismoaren forma disimulatu bat dela, eta guzti hori. Baina gene mailan, beti. Ez du planteatzen humanismo mailan, edo ez gene mailan egoistak era, punto. Eta horrek ez dauka irten biderik. Niretzat beste absolutismo forma bat da. Txarra, eta txarretan txarrena, inkluso. Ze, klar, ez dago, zergatik gara honak, ez dago onerako posibilitaterik ere. Horrela planteatuta. Bueno, oso kritika gogorrak izan zituen liburu horrek, baina oso gogorrak izan zituen. Eta orduan gizonak berak ere Dawkinsek, bueno, Dawkins hemen uste dut ezagunagoa dela jainkoari buruzko bere liburuagatik. Parentesi artean, liburu hori txarra da. Ez tegize titulu daukan, espainolez edo. Bueno, igual dio. Bueno, liburu honek ere oso, nik besteari ez diot kritika gehiago egingo, txarra da eta puntu. Liburu honi kritika asko egin zitzaizkion, eta orduan berak ere bere iritzia egoismo, gene egoismoari edo gure egoismo radikalari buruz aldatuz joan zen. Eta
hain zuzen, harrigarriak, testu harrigarriak, berak egin zuen kanpaina bat, kamiseta eta guzi, Jesus Nazaretekoaren alde. Eta hain zuzen, orduan esaten zuen, badaudela gizadian, kasi biologia ukatzen duten adibide batzuk, esplikaziorik ez daukatenak. Eta horietako bat zen Jesus Nazaretekoa. Eztabaidak jarraitu zuen eta beste momentu batean berak esaten du, begira, ni konbentzitu nauen lehenengo argumentua, altruismo garbi bat badagoela, Wikipedia da. Segur, batere interesik gabe, jende pila batek parte hartzen du eta laguntzen dio, eta ez dakiz zeini ere, baina laguntzen dio. Eta beraz, orduan demostratuta gelditzen da, badagoela altruismo garbi bat, ze bere tesia lehenago zen, altruismoa egon badago, hori ez dago ukatzerik, altruismoa, inbeste kasu aurkitzen da naturan bertan, eta hori ez dago ukatzerik, baina bere tesia zen, altruismoa beti zela egoismoaren modu kamuflatu bat. Eta hor ez dago kamuflazio posiblerik Wikipedian, eta orduan, esaten du, honek demostratzen du badagoela, efectivamente, altruismo puro bat. Beraz, berea da adibidea nerea baino. Desente aldatu du bere ikuspegia, baina oraindeko oso urte gutxi da. Hemen ere gen egoistak arrakasta eduki duela, ez da. Nik uste gure artean askotan gertatzen da, bomba bat bezala entzuten da, gen egoista, eta entusiasmatzen da jendea, eta hor gelditzen da. Eta gero ez dugu jarraitzen horren ondoren egon diren eztabaidak eta hori. Eta beraz informazioa falta zaigu, berriro. Pero nik jarraitu egin dut pixka bat. Neri asko gustatzen zaidan eta norbait ondartzan eta irakurri nahi badezute, De Waal da. Nik asko irakurri izan dut, nik uste bere obra denak irakurri dut, Darwinenak ere bai, denak. Baina ni ez naiz espezialista bat ontan, ni afizioa daukate, oso betera besterik ez. De Waalek dauzka estudio zoragarriak tximuen ikertzailea da. Tximuen oituren eta kulturaren eta oso adibide politak dauzka, tximuek kultura bat daukatela, inkluso beren hizkuntzan dialektoak ere badauzkatela, eta gauza oso politak irakur ditzakezu. Eta transmisioa daukatela, kulturaren transmisioa daukatela. Belaunaldi batetik bestera, eta beraz, beti egin izan dugun natura dago, eta biologia dago, eta kultura dago, eten hori ez da reala. Gure evoluzio kulturala, azkeneko 4 edo 5 milioi urtetan, ja kulturala izaten hasita dago. Eta beraz da evoluzio kultural biologiko bat. Bueno, animatu irakurtzera liburuan. Bai. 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 Baina feminismoa zuk aipatu duzune, ez duzu beldurrik, ez da deitzen emabere kooperatiboaz. Ez duzu... Ez nau guztiz konbentzitu giz radikal hori beti maskulinoarekin identifikatzen denik. Ez naiz guztiz konbentzitu, baina orain ez dakiz zergatik nire objezioak eduki ditudan. Ez dut aurkitu beste bat egokiagoa. Aparte, gizaberea idatzi nuenean oraindik kezka hori eduki ere ez neukala. Hasiera hartan, neu ere deskubrituz joan naiz, eskerrak beste batzuek deskubritu arazi dizkidatela. Feminismoak asko aportatu du. 19. mendekoak bai, sufragistak eta asko aportatu zuela, baina ikaragarri burgesa zen, bestetik. Simone de Beauvoirek asko aportatu zuen, diskutigarriagoa da behar bada baita, batez ere bere azken aldiko idazki batzuk, Sartreri buruz eta orainagoan nik uste dut feminismoek,
oso seguro ez nago feminismoa dagoela, baizik feminismo nahiko diferenteak ari direla funtzionatzen, beraz bilaketa bat dago, bilaketa feminista bat dago, ne uste dut importantea. Interesatzen zait. Beste gauza batzuetan bezala, ekonomian bezala, esate baterako, asko interesatzen zait. Baina ez nahi sartzen. Prudentziaren gatik. Eta feminismoan ere nahiago dut ez sartu, ze hanka sartzeko eta nobeda atzera gelditu. Baina interesatu asko egiten zait. Eta gizan, ez naiz gogoratzen, zergatik ez nagoen oso konforme, giz hori automatiko. Gizona, bai, baina gizona da. Horregatik nik kasi beti gizon emakumea, Andre gizona idazten dut, biak idazten ditut, baina bestela giz soil hori ja maskulinoarekin identifikatzen aldan. Hori diskutiblea da ez. Bai. Zate baterako gizarte markatu, gizarte horrela literaturan horrela finkatuta dago, gizarte hitza. Nik segaman giza artea entzun dut beti. Banatuta eta bi A luzerekin, giza artea. Nik olakoak ikusten ditudan esan dut, gizona esan nahi zuten, giza artea esaten zenean, ala oso garbi zeukaten, diferente zela, gizona eta giza artea. Olako gauzengatik ez nago seguro ni. Giz, hori. Baina, norbaitek sugerentzia hobe bat baldin badago, dauka ni adoz. Espaldi entzun dut ortoetesia Ayuso Entearretaren inguruan. Pentsatu zen du orduan inoiz beatifikazio prozesu batean sartuko zala izan. Ez, eta nik neuk hau privadizimuz nahiago sartzen ez badute. Eta esango dizu zergatik. Begira, Arizmendiarrietaren ekarpen haundi bat da, Arizmendiarrietaren gizon harrigarri bat izan da. Bilatzaile haundi bat izan da. Eta berak ekarri duen mundu ikuskera berrian, importantea da, berak bere esperientzia kristauetik desarrollatu duela kooperatibismoaren ideia, eta inpeinurik handiena auki duela, esateko, hori ez dagoela kristautasunaren menpe, beraz, giza bere hutsa da, kooperatiboa da. Bere tesia basikoa hori da. Orduan, berak, eta arrasaten, berari tokatu zaion inguruan, kristautasunetik garatzen da kooperatibismoa. Eta beste edozein gizartetan, beraiek daukaten kulturatik, eta erlijiotik, edo erlijio faltatik, desarrollatu behar da kooperatibismoa. Zer nahi dizut. Berak zerbait aportatu bada, hain zuzen da, neutraltasun edo unibertsaltasun hau. Ideia kooperatiboa unibertsala da, ez da erlijio batena edo besterena. Nere sentierarako, orain hasten baldin badira gizona kanonizatzen eta santu deklaratzen eta hori hartzen dute eskola bateko edo kapila bateko gizon bezala. Eta hain zuzen nik hortik nahiago nuke salbatuko balitz. Beraz, niri eskatu zidatenean parte hartzeko prozesu horretan, esan nuen, ez nuela egokitzat neure burua ikusten, ez nuen esan arrazoia publikoan, baina hau da. Nik nahiago nuke kanonizatzen ez badut. Hori publikatu dezakegu. Ez. Hortaz esan duzu errefuxiatuen krisialdi hortan, mendebaldea izan duela sekula baino kristaua. Ez, Euskal Herria. Euskal Herriko gai horri buruz idazten dutenak, ari dira, seguru asko ez dira kristauak ere, erlijio mailan, baina beren gauzak juzgatzeko modu guztia radikalki kristaua da. Ze maila moraletik ez dira geisten, analizira ez dira geisten. Eta maila morala erabili liteke, baina ahalik eta gutxiena.
Erabili behar dena nik uste dut publikoan, eztabaida publikoan. Da analiziaren maila. Ze bestela berriro erortzen garai bateko konfesionalismoetan. Eta orduan, eta klar, zer ekartzen du honek? Hau ere ez dakit publikatu behar diren, baina berdin zait. Alemaniako kapitali, hau entzun dut hemen, 4 egunetan 10 aldiz, gutxienez. Alemaniako kapitalistek ekartzen dituzte Siriako langileak eta esplotatuko dituzte eta guzti hori. Baina, orduan, Siriako fugitiboik danak imbezil batzuk dira. Zer, etortzen dira para que los exploten. Edo beste zerbait da, benetan bilatu behar deguna. Arrazoiketa hau dago eginda, hemen dagoen kontzientzia honeko burgez baten mentalitatetik dago eginda. Ez dago eginda, Siriatik igezi, miseriatik datorren eta bombetatik datorren norbaiten burutik pentsatutako argumentazioa ez da. Eta orduan esaten dut, analista batek lehenengo pentsatu behar duena da, milioi batek, Alemanian milioi bat zertu da, milioi batek, gerratik igezi, Alemanian, kapitalistan, bazikien, Alemania zer zen, salbabidea bilatu baldin badu, zer arraigo geratatzen ari da. Kapitalistarengan bilatzen du salbabidea, berak. Orduan, hemen norbaitek esatea, kapitalista gaizto horiek esplot, hori, niretzat da kristau radikal imbezil baten planteamentua. Ez kristaua erlijiotik ari delako, baizik ari delako pentsatzen beti, ja galtzailea esplotatzen du gaiztoak eta hori. Hori beti egia izaten da, galtzailea beti zapaldua izaten da hori. Baina analizia ez da beti maila horretan gertatzen. Bueno, ez dakit. Arizmendiarrietaren beraren testuen gainean, igual ez da egin behar ere gauza askoz gehiago, baina uste dut ez dela ezer gehiago egin. Behar bada lastima da arrazoi bategatik, hau gure anekdotariora sartuz. Ni Arizmendiarrietaren lanarekin jakinen, enkargatu zidaten, eta beraz, hasi nintzenean, nik Arizmendiarrietari simpatiarik bat ere ez nion, alderantziz, antipatia nion. Eredatua zen, ez nuelako ezagutzen. Irakurri ala, deskubrituz joan nintzen gizon harrigarri baten pentsamendua. Eta bere prozesua ere bai, nola joan den evoluzionatzen eta guzti hori. Eta nik egin duen neure estudioa, baina da, nire deskubrimentu baten estudio bat da hori. Klar, erabat beste aurre iritzia zentzu positiboan. Beste aurre iritzi batzuekin Arizmendiarrieta bera irakurtzen duen gaurko gazteago batek, segurazko testu berberako oso diferente irakurriko lituzke. Alde horretatik, lastima da ez egotea ikerketa edo irakurketa gehiago bere testuenak. Baina ezke zer gertatu da. Kooperatibismoa bera ere krisian sartu da, eta orain kooperatibistek dauzkaten eztabaida handiak ez dira nola berri irakurri Arizmendiarrieta. Baizik da nola birpentsatu kooperatibismo arizmenditarra. Eta hor, problema handiak eduki dituzte eta dauzkate. Baina hori da beren kezka nagusia gaur. Ulertzen da? Orain, egon beharko duke Euskal Herriko Unibertsitatean hola lanik gabeko norbait. Beste lan hori ere egiteko. Besteik? Bueno, hemen txutzeko de orduan, eskerrik asko. Dena garbi. Eta beste bat arte.